Esker gerturatu zareten guztioi eta gaurko adierazpenei ekingo diegu. Dakizuen bezala duela 6 hilabete Eusko Jaurlaritzak Ernairen aurka abiarazi zuen operazio bat. Honek 133 kide isundu zituen, 1.500 eta 2.500 euro bitarteko isunak izan ziren, eta guztira antolakundearentzat 200 eta 90.500 euroko kostua suposatzen zuen. Horregatik, isun hauen arbitrarietate eta desproportzionalitatea salatzeko epaitegietara jotzea erabaki genuen. Horrela, Ernaik Eusko Jaurlaritzaren aurka aurkeztutako helegiten lehenengo ebazpenen berri emateko bildu gara gaurkoan, azaroaren 28an hasi genuelako epaiketa prozesua eta atzo izan genuelako lehen sententziaren berri. Horregatik jarraian Maili Bilbao abokatuak sententzia honen zehaztapenen berri emango dizue. Egunon, esan bezala, Gasteizko administrazioarekiko auzien 2. zenbakiko epaitegiak sententzia 2 igorri ditu, alde batetik Gasteizen izan ziren gertakariak aztertzen dituena eta bestetik Bilbon izan zirenak. Gogorarazteko, Gasteizko administrazioarekiko auzien 4 epaitegi daude eta ondorioz independenteak diren heinean, hauek aztertuko dituzte guk tarteratutako 126 helegiteak. Horietako batek, epaitegietako batek, ebatzitako lehenengo 2 sententziak dira hauek, eta hauek dira eskuartean ditugunak. Kontuan izan da, gainontzeko epaitegiak oraindik ez direla gauzatu. Gasteizko gertakariak aztertzen dituen sententzian, gu jarritako helegitea guztiz baietzi du, eta Bilboko kasuan aldiz partzialki edo hainbatean. Gasteizko gertakarien harira, sententzia honetan frogatutzat eman dira kontu ezberdinak. Bereziki garrantzitsuak direnak eta horren ondorioz ebazpen administratiboa zuzenbide kontrakoa dela baieztatzen du. Sententzia honetan 3 ondorio nagusi jasotzen dira. Alde batetik ez zela desordena publikorik egon. Are eta gutxiago hauek larriak izan zirenik. Eta bestetik, argi jasotzen du sententziak, administrazioak inondik inora ez duela frogatu mobilizazio horretan parte hartu zuten pertsonek gainontzeko herritarren segurtasuna arrisku larrian jarri zutenik. Epaitegia gogorarazi behar izan dio administrazioari, kasu honetan segurtasun sailari, guk hasieratik defendatu dugun moduan, administrazioak duela isun bat jartzerakoan gertakariak frogatzeko bete beharra. Ez dute horrela egin eta nabaria izan zen epaiketa guztian zehar. Sententzian jasotzen da ere, segurtasun sailaren frogabideen ahulezia orokorra. Eta bertan, asko eztabaidatu genuen bezala, azkenengo momentuan, epaiketan bertan, egin zituzten gabezia horiek zuzentzeko alegin horiek zuzenbide kontrakoak dira. Bestela, defentsa gabezia kasu argi baten aurrean egongo ginateke. Azpimarratzekoa da bebai, gu gauzatutako frogabideen bitartez, ertzaintzaren errelatoa ezbaian gelditu zela. Aretan nabarmenagoa izan zen hau, haien deklarazioan egondako kontraesanak azaleratu genituenean, eta gainera sententzian espreski horrela jaso da. Guk defendatutako argudioekin bat eginez, epaiak adierazi du sententzian egun horretan Gasteizen ertzaintzak gauzatu zuen operazio poliziala justifikatu gabea izan zela. Eta gainera, operazio horien ondorioak isundutako pertsonei egotzi nahi izan dizkiotela. Batez ere, beraiek eragindako trafiko mozketak direlata. Ondorioz, guk aurkeztutako errekurtsoa baietzi du, eta segurtasuna koordinatzeko zuzendariak ebatzitako zigor hori, zuzenbidearekin bat ez datorrela adierazten du. Ebazpena balio gabetzen duenez, sententziak, segurtasun saila zigortu du, isunagatik jasotako diru hori bueltatzera. Kasu honetan, errekurtsoa tarteratu zuen pertsonari. Bilboko kasuan ordea, hau da, 2. sententzian, guk jarritako errekurtsoaren estimazio partzial bat jasotzen da. Kasu honetan, mobilizazioak eragindako errepide mosketagatik epaiak ulertu du desordena publiko larriak egon zirela. Baina kasu honetan ere, administrazioaren partetik kontraesanak eta froga gabeziak egon direla adieraztea lortu dugu.
Hau horrela izan da, epaiketan bertan bizteratu ahal izan genituen ikusentzunezko frogangatik eta lekukoen adierazengatik adierazi ahal izan du horrela. Ondorioz, Bilboko mobilizazioan parte hartu zuten herritar bakoitzari esarritako 2.500 eurotako isunaren munta jeistea erabaki du eta administrazioari diru kantitate bat itzultzeko zigorra esarri dio. Guzti honengatik, ikuspegi juridiko batetik, balorazio positiboa egiten dugu, kontuan izan da, epaitegietan aurkeztu ditugun 126 errekurtsoen lehenengo sententzia bi direla hauek. Argi daukagu, sententzia hauetan frogatutzat aitortutakoak ondorioa edo eragina izango duela gainontzeko kasu guztietan, naiz eta aurrerago ikusiko dugun, hau nola emango den. Esan bezala, lehen urrats positiboa da. Horrez gain, administrazioak duen zigortzeko ahalmenaren esparruan eta zehazki 4/2015 lege organikoaren aplikazioan, gure ustetan, eztabaida juridiko guztiz beharrezko bat ematea lortu da. Finean, herritarren adierazpen askatasunerako eta manifestaziorako oinarrizko eskubideen eta hauek mugatzeko administrazioak duen ahalmenaren arteko alderatze edo ponderazio bat egin delako. Batik bat, Europako giza eskubideen hitzarmena aztertuz, Espainiako konstituzioa, giza eskubideen Europako auzitegiaren eta baita Espainiar konstituzio auzitegiaren jurisprudentzia aztertuz eta bar. Ideia honetan sakonduz, oinarrizko eskubide hauek mugatzeak exigitzen duena mahai gaineratu dugu. Guk mahai gaineratu genuen epaiketan bertan, baina epaileak horrela berretsi du. Batik bat tipizidadea, proportziokotasuna, zigorren bakoiztea, arbitraritasuneza eta bar. Eta sententzia hauetan, bi hauetan, argi geratu dena da, gutxienez kasu hauetan, segurtasun sailak, zuzenbide kontrakoak diren ebazpenak igorri dituela, hauek ez dituelako behar bezala errespetatu. Bestalde, Bilboko egitateak aztertu dituen sententziaren kasuan, epaiak egindako desordena publikoarekiko interpretazioarekin ez gaude ados, horretarako frogabide eta argudio juridiko sendoak ditugula argi daukagu, eta orain hauek aztertzen ari gara, kontuan izan da apelazio errekurtsoa tarteratzeko tartea dagoela, eta aukera ere bai guretzako eta baita ere Eusko Jaurlaritzarentzako, eta orain azterketa juridiko eta hausnarketa horretan murgilduta gaude. Zuek jakiteko, jakingo duzuen bezala, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiaren aurrean tarteratu beharko litzateke apelazio errekurtso hori. Azkenengo hilabeteetan, behin eta berriz esan dugu gure aurkako isunak ez direla ausaz izan. Eta hauek Eusko Jaurlaritzaren erabaki politiko bat izan direla. Ernai zein gure proiektua deserosoa zaielako. Eta are deserosoagoa zaielako geroz eta gehiago izatea independentziaren alde lerratzen eta antolatzen garen gazteak. Aurreragoaz eta horren beldur dira. Azken hilabeteetan kaleak hartu ditugu eta borroka dinamika oso bat abiatu dugu. Horrela hartu genuen epaitegietako bidea ere, azaroaren 28an hasi genuena. Lehiatu beharreko beste borroka eremu bat zela uste genuelako. Eta uste dugu sententzia hau ere abiatutako borroka horren emaitza dela. Abokatuak azaldu bezala, sententzia oraindik irmoa ez bada ere, segurtasun sailak erabilitako desproportzionalitatea eta arbitrarietatea frogatuta geratu direlako. Hori horrela izan da, epaiak frogatzen dituen egitateak manipulatu asmoz aritu da Eusko Jaurlaritza eta segurtasun saila. Gezur bidez, gertakariak manipulatu, beharrizanik gabeko operazioa aktibatu, herritarrei errua egotzi eta gainera hau guztia epaitegietan justifikatzen saiatu dira. Beraz, esan bezala, sententzia irmoa ez baldin bada ere, hauek egitateak dira. Ezinbestekoa da beraz, honen dimentsioa azpimarratzea. Izugarria iruditzen zaigu segurtasun sailak horrelako jokabidea izatea.
Kontzienteki herritar ororen aurka, zein momentu honetan gazteria independentistaren aurka horrelako operazioak martxan jartzea. Eta era berean, beraien jokabide partzial eta arbitrarioa izkutatu asmoz egitateak manipulatzen saiatzea. Gure kasuan, jokabide hau geratzeko lanean ari gara, eta horregatik erabaki genuen epaitegietara jo eta bide judiziala ekitea. Baina zer gertatuko litzateke hori erabakiko ez bagenu. Noiz arte baimenduko da administrazio publikoak honelako jarrerak izatea, eta batez ere zein bermen jarriko dira honelako gertakariak berriz ere errepikatu ez daitezen. Uste dugu egoera benetan larria dela eta buelta eman behar zaiola. Epaitegiak beraz beste borroka eremu bat direla esaten dugu, eta horietan administrazio publikoak eta kasu honetan segurtasun sailak egindako jardun desegokia salatu behar direla. Uste dugu hau ezinbestekoa dela alde batetik honek aurrekari gisa ez funtzionatzeko, bestelako herritar eta herri mugimenduen aurka ez egiteko, eta bestetik geratu beharra zegoelako gazteria independentistaren aurka abiatutako operazio hau. Hala ere, maik azaldu bezala, prozesu judiziala ez da amaitu, administrazio auzietako laugarren epaitegiaren sententzia izan da hau, eta oraindik beste 3 epaiketa geratzen dira aurretik, eta ez dakigu hauen sententzia eta nondik norakoak zeintzuk izango diren. Baina dena den, lehen sententzia honek izugarrizko garrantzia du. Azaldu dugun bezala, sententziak Gasteizko ekimenean desordena publikorik egon ez zela frogatzen duelako, eta horrek isunak bertan bera uzten dituelako, eta Bilboko kasuan desproportzionalitatea egon dela argi geratzen delako, eta horregatik jaisten direlako isunen kuantiak. Azaldu behar da baita ere, sententzia honek Gasteizko ekimenean parte izan ziren 12 kideri eta Bilboko 19 kideri soilik eragiten dietela, besteak beste epaiketetan izango baitira. Beraz, bukatu aurretik hurrengo ideiak azpimarratzea gustatuko litzaiguke. Batetik, gertakari hauek duten garrantzia. Gure aurkako operazio bat dagoela aditzera ematen baitu sententziak, eta ertzaintza eta jaurlaritza gertakariak manipulatu nahian aritu direla. Bestetik bidea ez dugula amaitu, eta oraindik beste 3 epaiketa geratzen zaizkigula, eta hauetan ere orain arte egin bezala borrokan jarraituko dugula, eta orain arte bezala kaleak hartzen jarraituko dugula. Azkenik esatea, sententzia hau gazte independentiston borrokaren emaitza dela. Berriz ere, argi geratu da ez dagoela gazteria independentista gelditzerik. Aurrera goaz. Bale, orain galderetarako tartea irekiko dugu, beraz, nahi duzen bezala abokatuak eta biok erantzungo dugu. Vale, sí. Bueno, lo que venimos a presentar hoy es las 2 sentencias que hemos recibido a raíz de los juicios que tuvimos en Gasteiz y en Bilbo. Como bueno, ya dijimos en mayo, recibieron 133 personas unas multas a raíz de unas acciones que se hicieron en Bilbo y en Gasteiz, y por tanto decidimos comenzar un proceso judicial por la vía administrativa contenciosa, y ahora bueno, explicará Maggi lo que viene a decir la sentencia. Nahi izan ez gero idatziz daukat gaztelaniaz, edo nahiago duzue guztia gaztelaniaz esatea. Osa, ez da beharrezkoa, ez? Perfecto. Erderaz. Bai, claro. Claro.
Pues eso, como dijimos a finales de mayo, 133 miembros de ERNAI fueron multados por unas acciones que se llevaron a cabo en Gasteiz y en Bilbo. El total de estas multas ascendía a 290.500 euros y creemos que estas multas fueron totalmente arbitrarias y desproporcionales. Por ello recurrimos en el Juzgado Contencioso Administrativo de Gasteiz y el 28 de noviembre del pasado mes tuvimos el primer juicio, uno por el caso de Bilbo y otro por el caso de Gasteiz. Esta semana hemos obtenido la sentencia de estos dos juicios y ha quedado demostrado lo que veníamos diciendo estos meses anteriores, que es que hay una operación en marcha en contra de ERNAI, ya que se ha demostrado que en el caso de Gasteiz no hubo desórdenes públicos y que esto ha hecho que se queden suspendidas las multas que pusieron y que en el caso de Bilbo las multas habían sido desproporcionales y así bajan la cuantía de estas multas. Por tanto, nos encontramos ante un caso donde el Departamento de Seguridad y la Ertzaintza han actuado con la intención de manipular los hechos probados por la sentencia y creemos que es importante destacar por ello la dimensión del caso, ya que nos parece inadmisible que el Gobierno vasco tenga esta manera de actuar contra las ciudadanas. Por tanto, nos preguntamos hasta cuándo se permitirá este tipo de prácticas. Y decir que a pesar de ello, esta sentencia únicamente afecta a unos 30 casos, dado que todavía se tienen que celebrar otros 3 juicios. Este ha sido en la cuarta sala del Juzgado Contencioso Administrativo de Gasteiz, por tanto nos quedan otras 3. Aún así, esta sentencia demuestra cuáles fueron los hechos ocurridos y por lo cual creemos que se debería de aplicar el mismo criterio en los demás juicios también. Vale. Amaiur Egurrola. Egurrola, bai. Ados, esandako orain galderetarako aukera irekiko dugu, beraz nahi duzen moduan, Maiek eta biok erantzungo ditugu. Bai, zuk esaten duzunaren harira, argi dago arrazoi guk esateko lehen urrats positiboa dela arrazoietako bat hori da. Kontuan izan da aurrekari bat izan aldela jurisprudentzia ez, lehen auzialdiko epaitegi batek ebatzi duelako sententzia hau, baina aurrekari bat bai bada eta argi dago egitate frogatutzat ematea kasu honetan gertatu zirenak, adibidez desordena publikoak direla eta administrazioak jarritako isunak legearekin bat datozela, eragina izango du, eta hori argi daukagu, etorkizunean egon aldiren gainontzeko kasu honetan segurtasun sailaren praktiketan, isun horien azterketetan, eta bai. Hori ikusi beharko da, kasu hauek non bukatuko duten, oraindik ez dakigu, horregatik esan dugu. Hemen aztertzen ari dena ez da bakarrik 4/2005 legea eta horren aplikazioa, hemen aztertzen ari dena da giza eskubideen arloan ematen diren interpretazio eta jurisprudentzia ezberdinak. Orduan, ahalmena juridikoki nahiko sakona da eta ikusiko dugu noraino heltzen garen. Mila esker gerturatzagatik.